Teknologiako irakaslea naizko da Mitxelena, eta aurtengo kurtso hasieran proposatu zidaten matematikak aplikatuak ematen laugarren DBH-ko taldetxo bat. Eta taldetxo hau 12 ikaslez osatua dago, etorkinak dira guztiak, errepikatu dute behin edo bitan, kurtsoren bat DBH-en, matematika dakate pendiente hirugarren mailakoa, bigarren mailakoa, orduan, bueno, ba, panorama horrekin, Mari Carmenen metodologia erabiltzea era como igual ez un funtzionatu. Ez dira lako txikitatik anasi. Berandu da. Eta beste zeo ze pentsatu. Eta... Eta hartun pentsatu nun proiektuka nola teknokoa naizen, ba, proiektuka lan egitea. Eta proposatu nien lehenengo proiektua izan zen kalendart proiektua. Esten proiektu bat da, ez dakit entzun dezuen, da zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematika elkartzen dituzten proiektuak dira. Proiektu hau zen, egutegi bat egitea, bertan irudi baten batzuten Fibonacci matematikari baten proportzioak edo segida mantenduz. Eta irudi hori egiteko, bere konpas bat eraiki behartzuten bidean, eta irudia gero modifikatu, eta azkenean egutegia sortu. Orduan, proiektu honen pausuak, zian, ni lehenbizi lehenengo egunean azaltzen die zein izan zen Fibonacci, zer zein dan bere segida, zer lazio dakam bere segidak urrezko zenbakiarekin, eta bar, eta bar, eta gero gure proiektua zertan datzan, eta zer eskatzen diedan. Eta hortik gana aurrera ja autonomia, esaten zen autonomia horrekin, beraiek ja informazioa topatu inbar dute beraien kabuz, nola egin konpas hori, Fibonacci zer dan, guztia, eta apunteak beraiek sortzen dituzte. Hori eta gero, tailerrera jaisten gera, konpasa egiten dute, ba, tailerreko materialarekin, irudiak kartulinazkoak sortzen dituzte, argazkiak atera editatu, eta egutegia sortzen dugu. Guzti hori beraiek, portfolio batean bideratu iten dute edo partekatu iten dute guztiekin, portfolio bat da web horri bat, ikasle bat egin portfolioa, da web horri bat, beraien perfila dakate, ez da utzera ematen dute bere burua, eta hortaz aparte, ba, matematikan ba, egin ditugun proiektuak zintzilikatu iten dituzte. Eta dakago ere blog bat, non hausnartu iten duten egindako lan guztia, eta zer ikasi duten, eta Maia, zertarako balioko dut. Behan dauzitzen egiten eta ez da entzuten hartu egin hori. Bale. Ez nahi zaziko, eh? Bale, eta hori blog horretan hausnarketa hori egiten dute. Metakognizioa edo deitzen diogu guzti honi. Bai, beraiek hausnarketa honi egitea. Orain beste proiektu baten sartua gaude, geometria lantzeko buratu zitzaigun, denon arten gainera erabaki genuen, Kandinsky obra hiru dimentsiotara eramatea, osea volumena ematea Kandinsky bati. Eta bueno, hau da gure emaitza. Har gustatu zaizue. Eta, bueno, oso ondo atea da guztia, eta...